En esta charla voy a hablar desde una perspectiva científica de la relación que existe entre el cambio climático y los fenómenos meteorológicos extremos como inundaciones, incendios forestales que claramente van a más en frecuencia y en intensidad. Y por otro lado, en la segunda parte, pues trataré de dar algunas pinceladas sobre la forma de detectar y medir este tipo de fenómenos. Fundamentalmente se hace a través de los satélites, también de otras herramientas o aparatos de medición, como son las estaciones de tierra. Y bueno, esto pues para un alumnado joven pues debe suponer, ¿no?, un tema de interés, un tema de futuro también, porque bueno, pues en las próximas décadas lo que esperamos es que las tendencias que hemos observado pues vayan poco a poco a más, ¿no? Arratsaldeon, muy buenas tardes. Recuerdo, para los que con el euskera estéis en una fase un poco más de aprendizaje y de perfeccionamiento, que la conferencia de hoy del ciclo de Jakinde, de Jakin Miña, es en euskera. Beraz, hemendik aurrera euskaraz egingo dugu. Gaurko hitzaldia, egunerokotasun izugarria dauka. Ziklo hau antolatu genuenean, oraindik etzen gertatu Palentziako dana, hain zuzen ere, ezta. Eta iruditzen zitzaigun gaurkotasun handiko gaia zela, etorkizunera begira, zer esanik ez, erronka izugarria, eta errealitateak hori demostratu digu tamalez, ezta. Gure gaurko hizlaria Peio Oria da, bera Salamankako Unibertsitatean fisika ikasi zuen, eta gero Alemaniako unibertsitate batean zientzietan doktoretza lortu zuen. 2017 eta 2024 urten artean, Nafarroan Estatuko Meteorologia Agentziaren ordezkaria izan zen, beraz, hemen Nafarroan, gai horren inguruan aditu nagusia dugu, eta gaur egun Designor enpresan hondamendien arriskua murrizteko departamentuko buru da. Bere gaurko hitzaldiaren izenburua klima aldaketa eta muturreko gertaerekin harremana du izenburua, eta hausnarketa sakonetarako gaiak azaldu behar dizkigu, ez da. Olako gauzak aztertuko ditugu, nola detektatzen ditugun joera horien neurketa, satelite bidezko behaketa edo ereduei esker, zeintzuk dira klima aldaketak larriagotutako fenomeno horiek, edo nola prestatu eta etorkizunerako nola hobetu eta molda gaitezkeen, ez da. Ikusten duzuen bezala, gaurkotasun handiko gaia, esan dudan bezala, eta, agian, duela hilabete bat gertatu zena baino lehenago, gai hau pixkat urrun ikusten zenuten, edota gaia bera pixkat, ez jakinduri batetik ikusten zenuten, orain ja guztiok, ez dut esaten espertoak, ez da esperto bakarra bera da, ez da, baina, bintzat nahiko tamalez, nahiko kultura handia daukagu. Beraz, espero ezagun gero galderak eta irekitzen ditugunean, tarte hori irekitzen dugunean, zuen zalantza guztiak edota iradokizun guztiak planteatzeaz, eta gaurko hizlaria eta gaia luxuzkoak dira. Mila esker. Eskerrik asko, lehenik eta behin, Jakindeari, gonbidatzeagatik eta, zuei etortzeagatik, ona hurbiltzeagatik. Eta, berak esan duen bezala, hurrengo minututan klima aldaketari buruz mintzatuko gara. Espero dut hizkuntza errazaz, ulergarriaz egitea, eta kontu importantena da ikuspuntu didaktikoa ematea.
Orantxe bertan, berak aipatu duen moduan, klima aldaketari buruzko kontuak mai gainean daude. Segurazki, Valentziako uholdeak eman ondoren, zuek telebistan edo igual orain gehiago sare sozialetan edo mugikorretarako aplikazioetan edo beste komunikabideetan ikusi duzuela asko hitz egin dela klima aldaketaren eta muturreko gertaera meteorologikoekin harremanaz, bai? Klima aldaketaren inguruan nik, aipatuko nituzke 3 gauzak, ez dakit zenbat dakizuen horretaz, baina 3 gauza importanteak niretzat dira, lehenik eta behin fenomeno globala dela, naiz eta lurraldeen arabera efektu edo ondorioak larriagoak diren, baina printzipioz gaur egun impactuak, klima aldaketaren impactuak sufritzen ari gara mundu osoan. Leku batzuetan gehiago, beste leku batzuetan gutxiago, eta gero, klima oso kapritxosoa da, nolabait esateko, hori, urte batetik urrengora oso aldakorra da, eta igual urte jakin batean ez da ezer arraroa gertatzen, baina urrengo urtean bai. Eta variabilitate edo aldakortasun hori kontuan hartu behar da. Baina hala eta guztiz ere fenomeno globala. Eta, esan dudan moduan, gaur egungo errealitatea da, importante da hau, baina bereziki garrantzitsua da, zuek oso gazteak zaretenez, efektuak etorkizunari begira eta datozen hamarkadetan tamalez larriagotu eginen direla, eta zuek zentzu honetan klima aldaketaren ondorio txarrak nolabait esateko gehiago sufrituko dituzue. Eta oso importantea, eta testinguru honetan, zientzian oinarria dauka klima aldaketak, hau oso importantea da, bereziki oraintxe bertan ateratzen dira iritsi desberdinak horretaz, baina badaude milaka analisi zientifiko, ikerkuntza, azterlan asko atzean, eta klima aldaketa zentzu honetan errealitate bat da. Zuek ez dakit zenbat dakizuen klimaren inguruan, baina igual pentsatzen duzue klima eta eguraldia gauza bera direla, ez dakit nor pentsatzen du gauza ezberdinak diren eguraldia eta klima edo. Gauza bera dira, zergatik, norbait? Animatuko alda, zerbait esatera? A ber, esan pota zerbait. Bai, berak esan duena da, eta hori da ezberdintasuna. Eguraldia, printzipioz, gaur egungo eta leku jakin batean eguratsaren egoera da, eta atmosferaren egoera deskribatzeko behar ditugu hainbat aldagai fisiko, adibidez, temperatura, prezipitazioa, euriaren kopurua, haizea, haizearen abiadura, haizearen norabidea, zer gehiago, hodeien kopurua,
zeruan, edo, bueno, alako gauzak, alako aldagai. Eta hemen ikusten duzue, bueno, eguraldiaren mapan normalean ikusten diren elementu batzuk. Antizikloiak, borraskak, presioko lerroak, hau dena eguraldia da, eta honek esaten du zentzu batean zenolako kondizioak aurkituko ditugun urrengo egunei begiratuta eta datozen orduei begira, bai? Baina klima beste gauza bat da, klima estadistika bat da. Eta zentzu honetan, berak esan duen moduan, behar ditugu eguraldiak, leku jakin bateko eguraldia egunez egun neurtzea, eta neurtutako balioekin, adibidez, temperatureekin, urte baten egun guztietako hartutako temperaturak sailkatu behar ditugu, eta hortik batez besteko balioa atera, adibidez, edo beste parametro estadistiko batzuk, eta hortik ateratzen da, guk deitzen diogun klima, bai? Eta sailkapen klimatikoak ere bai, zuek seguru entzun duzue klima ozeanikoa edo basamortuko klima eta halako gauzak. Baina printzipioz klima nolabait esateko abstrakzio bat da, estadistika bat da. Beraz, aipatu dudan moduan eguraldiak une eta toki jakin batean atmosferan dauden aurkitutako kondizioei erreferentzia egiten dizkio, klimak batez besteko kondizio horiek dira, eta lekuaren arabera, epe luzeko estadistika bat. Eta lur sistema edo klima sistema zer da? Claro, zuek pentsatu behar duzue, klima hitza aipatzen dugunean, seguraski burura etortzen zaizkizue temperaturak, prezipitazioak, atmosferan gertatzen diren prozesuak, baina klima sistema gehiago da, ez da bakarrik atmosferan gertatzen dena, baizik eta izotzetan gertatzen dena, edo ozeanoak, itsasoak, lurrak, kontinenteak, biosfera ere bai, biosfera, bizi den materia da, geuk, gizakiok, baita, flora, fauna, basoak, itsasoetan bizi diren mikroorganismoak, hau, klima ere da. Eta ez bakarrik parte horiek, baizik eta bere interakzio guztiak edo elkar eragin guztiak. Eta hemen ikusten dituzue gezi asko, eta gezi hauek irudikatzen dituzte naturan gertatzen diren prozesu batzuk. Zenolako prozesu? Truke prozesu batzuk, materia truke dagoenean, edo energia edo bero truke dagoenean, edo gasak trukatzen direnean, parte batetik bestera. Adibidez, prozesu bat prezipitazio da, edo euria botatzen duenean, edo elurra botatzen duenean, gertatzen dena da, atmosferatik lurrera edo atmosferatik itsasora edo izotzetara zerbait aldatzen ari dela. Kasu honetan materia da, baina energia baita ere. Badugu kontrako prozesua, evaporazioa izenekoa.
edo lurruntzea, hor zer gertatzen den, lurrak itzultzen du ur hori gas bat da, baina pasatzen da atmosferara eta hor likido forman edo elurraren kasuan solido forman. Klima sisteman baditugu prozesu asko, denbora osoan gertatzen ari da zerbait. Beraz, klima sistema oso komplexua da, eta guk saiatzen garena da sistema hau aztertzea eta ezagutzea. Oso importantea da prozesu hauek guztiak orekan egotea. Eta hemen dator gakoa, klima aldaketaren gakoa. Momentu honetan badaude prozesu batzuk desorekan. Adibidez, karbono zikloa. Seguraski entzun duzue CO2-ren akumulazioa atmosferan klima aldaketa edo beroketa globalaren oinarrian dagoela, eta horrela da. Hau da, klima aldaketaren kausarik nagusia. Atmosferan CO2 badakizue, karbono atomo bat eta hidrogenoaren bi atomo. Zer gertatzen ari da CO2-ren ziklo honekin? Bere oreka apurtuta dagoela. Hemen ikusten duzue grafika bat, iraganean badoa milaka urte atzera, eta ikusten duzue nola CO2-ren akumulazioa atmosferan nolabait esateko kulunkatu egin dela batez besteko balioaren inguruan, baina hori oreka hori apurtu da azken mende eta erdi batean ikusten duzue. Eta hau, naiz eta kantitate txikiak diren, honek garrantzia handia dauka ikusi duzuen klima sistema horretan. Gero, badago ia korrelazio perfektoa CO2-ren akumulazio eta batez besteko temperaturaren artean ikusten duzuen bezala, hemen agertutako grafikoan. Eta orain, grafika urdina salto bat egin du, azken hamarkadetan edo azken mende honetan, eta guk espero duguna da grafiko gorriak beste salto bat egitea. Eta zoom bat egiten baldin badugu, ikusten duguna da hau, bai? Hau da batez besteko temperatura, lur azalean neurtutako temperatura edo atmosferako lehen geruzetan temperaturak, baina mundu mailan, eta horretarako batez besteko balioa atera behar da. Hau da importantena, gaur kontatuko dudanaren importantea. Salto hau, edo salto honek gakoa du, klima aldaketaren gakoa. Beraz, klima aldaketa modu erraz batean ulertzeko, nik esango nuke, hemen daudela CO2-ren akumulazioak atmosferan, bakarrik azken hamarkadetan edo azken mende eta azken mende bat tardian, eta lehenengo ondorioa da temperaturaren igoera sortzea. Temperatura igoera hori ez da munduko leku guztietan berdina.
gehiago da gure hemisferioko latitude altuetan, hain zuzen ere, Artikoan, eta gutxiago zonalde tropikaletan. Gero dago, temperaturaren igoera eman ondoren, zuek badakizue, hau, izotzak urtzen ari direla. Izotzak glaziarretan edo itsas azaleran dauden izotzak, eta azken ondorioa da itsas mailaren igoera. Momentuz oso txikia, zentimetroko igoera da, hau oso gutxi da, baina etorkizunari begira, eta hain zuzen ere mende honen bukaerari begira, segurazki metro bat igoko da itsas maila, eta hau katastrofikoa izanen da. Eta okerrena da, segurazki joera hau oso argia da, eta ezin gara gelditu, edo ezin dugu gelditu itsas mailaren igoera hau epe luzerari begira. Hemen dituzue bi argazki, goiko argazkia gutxi gora bera pasaden mendeko erdian hartuta, eta azpian duela urte gutxi. Hau da, leku bera, Svalbard uhartetan, hau Artikoan dago, eta oso modu argia ikusten da izotz galera hori. Baina pasaden hamarkadan, ia urte batetik urrengora ikusi da izotz galera hori. Lau argazki hauek leku berean hartuta daude, eta uda batetik urrengora ikusten da oso ongi klima aldaketaren efektua eta izotzen urtze hori. Guk esaten dugu izotzak daudela klima sistemaren osoan dira modu azkarrean erantzuten ari diren elementuak lur sisteman. Gero beste gauza importantea da, halako berrelikadurako prozesuak, guk Artikoan izotz asko daukagu, baina zer pasatzen ari da, nik aipatu dudana, urtzen ari da, galtzen ari da izotz hori, eta eguzkitik datorren energia edo eguzkitik datorren izpiak izotzetan islatzen dira eta itzultzen dira espaziora, baina izotz gutxiago baldin badago, energia hori zurgatzen da, itsasoetan edo lurretan, horrek sortzen du beroketa ekstra, eta bero horrek urtzen du izotz gehiago, eta hau da, nolabait esateko, zirkulo bizioso bat, ezta? Eta halako prozesuak martxan jarri dira azken hamarkadetan. Hau kontuan hartu behar da. Gero importantea ere bai, ozeanoak dira klima sistemaren erregulatzaile haundiak. Ze zentzuan, printzipioz, zurgatzen ari dira bero gehiena, baina, hau muga bat, honek muga bat dauka, eta ez dakigu zenbateraino segituko dute ozeanoek bero hori zurgatzen. Ez dakigu momentu honetan, baina
Horrela ez balitz bezala, atmosferan momentu honetan bero eta askoz energia gehiago izango litzateke eta askoz okerrago izango litzateke ere bai. Beraz, guk esaten dugu epe luzeari begira, ozeanoak laguntzen du bero kantitate erraldoi hori xurgatzen klima sisteman. Segurazki ezagutzen duzue halako grafikoak, hau da temperatura globala, da halako kolore kode bat, kolore urdinetan printzipioz hotza edo temperatura normalak dira eta azken hamarkadetan hasi gara ikusten temperatura igoera hori. Eta mende honen bukaerari begira, eszenatoki desberdinak daude, hau ez dago idatzita, gure isurien edo emisioen arabera, ikusiko dugu noraino iritsiko garen. Beraz, argi dago energia eta bero gehiago dagoela bai itsasoetan, bai izotzetan eta bereziki atmosferan ere bai. Eta ze harremana dauka honek gertaera meteorologikoen zenbakiarekin eta intentsitatearekin. Printzipioz, energia gehiago baldin bada, Valentziako dana prozesu, Valentziako danaren halako prozesuak maizago bihurtu direla eta ez bakarrik hori, baizik eta intentsoagoa. Gertaera horiek beti existitu egin dira, baina kontua da orain energia gehiago aurkitzen dutela eta horrek ondorio larriak ditu. Energia gehiago eskuragarri dago, baita ozeanoan, itsasoetan eta eguratsan ere bai, fenomeno hauek suertatzeko. Hau da gakoa. Eta, zenolako gertaei diot. Hemen daude baso suteak, eta kasu honetan baso sute handiak edo oso handiak, hau da, Kalifornian duela urte pare bat gertatu zen baso sute erraldoia, edo orain hitz egiten ari da mega baso suteak edo halako zerbait. Eta sateliteen bidez, eta gero ikusiko dituzue irudi gehiago, sateliteen bidez posible da baso sutearen joera edo portaera segitzea. Hemen baduzue, uste dut, iaz zen udan Grezia eta Turkiaren arteko mugan, hau da, baso sute baten aztarna, nolabait esateko, erretako azalera. Hau zen, momentu arte Europan gertatu den baso suterik handiena, eta iaz suertatu zen Grezian. Eta uholdei buruz zer esan, zuek Roldanek esan duen moduan, hasieran, halako irudiak segurazki buruan dituzue. Valentziako uholdeak eman ondorez, urrengo goizean, edota hor, Greziako uholdeak iaz ere bai, biderkatzen ari da halako fenomenoak, hau da importanteena.
Eta hemen, bigarren partean kontatuko dizuet nola detektatzen ditugun fenomeno hauek. Ikusiko dituzu, informazio iturri asko daudela, atmosferan gertatzen dena ikusteko. Adibidez, sateliteak, edo itsas ontzietan estatu meteorologikoak, edo hegazkinetan sensoreak daude, bere, hegaldietan, adibidez, kontinente batetik bestera, bidaia horretan, hegazkinek neurtzen dituzte aldagai atmosferikoak, temperatura, altueran, klaro, hezetasuna, haizearen abiadura, haizearen norabidea eta bar. Beraz, azken finean, datu asko ditugu eta prozesatu behar ditugu datu hauek. Hau da, adibidez, hemen Iruñan eta Noaingo aireportuan daukagun estazio meteorologikoan, eta hemen neurtzen dira, esan dudan moduan, temperatura, hezetasuna, euriak, haizea, presioia, erradiazioa, intsolazioa, beste meteoro batzuk, adibidez, ekaitza baldin badago, tximistak neurtzea eta kokatzea espazioan posible da. Odeien kopurua, hau da, estazio meteorologiko osoa, denak ez dira horrela. Hemen dituzu puntu asko, batez ere estatu batuetan, Europan ere bai, eta puntu horiek guztietan behaketa bat dago, estazio meteorologiko bat dago, itxasoetan ere bai, zergatik, itxas ontziek bidaiatzen dutenean, neurtzen dituzte aldagai horiek. Gero baditugu altuerako behaketak, hau zer da, radiozundak, zer da, egunero leku berdinetatik eta bi ordutan sendatzen dira halako puxikak, helioz betetako puxikak atmosferara, eta hor zintzilikatuta dago zunda bat, temperatura neurtzeko eta hezetasuna, eta badu GPS sistema bat ere bai, eta lokalizazio horrekin haizearen norabidea eta haizearen intentsitatea ateratzen da, posible da hori. Eta, klaro, atmosferan puxika igo ahala, bidaltzen dizkigu neurtutako datuak, eta hau oso informazio interesgarria da, eta beharrezkoa. Gero, aipatu dudan moduan, hegazkinek daramate zundak bat edo sentsore bat, hemen dituzue egun jakin batean hegaldi batzuk eta bidaia horietan aldagai ikusi dituzuen aldagaiak neurtzen dira. Eta gero, importantena zer da? Teledetekzioa. Teledetekzioa da urrunetik neurtzea. Nola? Sateliteen bidez, eta hemen badituzue bi irudiak, edo lur teledetekzioa. Eta horretarako baditugu radar meteorologikoak kokatzeko euria non erortzen den, baditugu ere bai deskarga elektrikoak edo tximistak detektatzeko tresnak eta beste batzuk. Interesgarrienak dira sateliteak.
Baina radar meteorologikoa zer da? Bueno, printzipioz, uhin elektromagnetiko bat bidaltzen du atmosferara, eta hor, bueno, hodei bat dagoenean eta euria botatzen duenean, elur malutak edo euri tantak, nolabait esateko, bueno, tanta horietan energia hori islatzen dira eta bueltatzen, pulso horiek bueltatzen dira erraderaraino, bai? Importantea, detektatzen ditu prezipitazio tantak, ez hodeiak, bakarrik euria botatzen duenean. Eta importantea, prezipitazioaren intentsitatea estimatzen du. Jakiteko non eta noiz modu intentsoan euria botatzen duen lekuak. Hemen duzue, adibidez, animazio bat, hau zen Valentziako gertaeran, duela hilabete bat baino gehiago, eta hau da egun osoko animazioa. Hemen baditugu irudi asko, bata bestearen atzean, baina ikusten duzue nola prezipitazioaren hodei hori leku berean dagoen. Eta, jarriko dizuet bideo pare bat, ikusteko nola behaketa satelite bat orbitan dagoen, lurraren inguruan, eta bere bidaian hartzen ditu datu asko. Kasu honetan, itsas azaleraren, temperaturaren datuak. Eta bueltaka eta bueltaka, azken finean ateratzen ditu temperatura leku guztietan. Eta hori egunero egiten dutenean, azken finean, halako mapak hartzea posiblea da. Eta beste elementu garrantzitsuak ateratzea posiblea da. Adibidez, ez dakit entzun duzuen itsas beroaldiak. Beroaldiak edo bero olatuak ez dira bakarrik gertatzen lurrean, baizik eta ozeanoetan eta itsasoko uretan ere bai. Eta satelitei esker posible da ateratzea non temperaturak altuenak non dauden. Hau importantea da ekosistemetarako. Hemen badituzue bi grafika, bi joerak, bata ekialdeko Kantaurian hartuta, iaz, eta koloretan itsas beroaldien agerpena. Eta Mediterraneoan gauza bera. Ondorio nagusia zer da? Oso modu larrian uraren temperatura igotzen ari da. Urakanen kasuan, adibidez, posiblea da haizearen norabidea ateratzea. Sateliteen bidez hartutako irudiei esker posiblea da, animatzen baldin bada, zuek ikusi duzuen moduan, ikusten da nola mugitzen den urakana irudi batetik hurrengora. Eta hortik posiblea da haizearen abiadura ateratzea. Edo beste irudi kurioso batzuk, muturreko ekaitzak sateliteak ikusita, azken finean hau da temperaturen mapa bat, eta hor
non temperatura baxuenak dauden, printzipioz, azpian euri gehiago botatzen du. Edo, baso zuten puntu beroak detektatzea posiblea da, satelitei esker, hemen iazko Txileko baso zuteak, hor ikusten da, kolore grisean, kea, isuritako kea, eta puntu hauek, halako puntu beroak dira, eta baso zuteak mugitzen da puntu hauetan. Posiblea da ere bai lehorteak detektatzea, eta hemen Amazonian kolore marroian hauek dira non lehortea larriena dagoen tokitan. Edo Estatu Batuetan, gauza bera, edo Europan duela 2 urte, kriston lehortea bazen, ez bakarrik hemen, Iberiar penintsulan, baizik eta batez ere Frantzian edo kontinentearen erdi partean. Beroaldiak segitzea ere posible da, duela 2 urteko beroaldiak gertatzen ziren Europa osoan. Eredu klimatikoak baditugu, ere bai, proiektatzeko zenolako kondizioak edo zenolako baldintzak espero ditugun etorkizunari begira. Eta hemen ikusten da nola, hemendik hamarkada batzuetara, seguraski, euri kopuru osoa, urteko batez besteko balioa kontuan hartuta, baina segurazki gutxiago joanen da euriaren kantitatea hemen Iberiar penintsulan edo munduko beste tokietan ere bai. Eta tropikoetan segurazki euriaren kantitatea gora joanen da. Eguraldi ereduak oso importanteak, hasieran aipatu dugu, eguraldiaren kontua da hurrengo egunei begira aurreikuspen bat egiten saiatzea. Eta hau da, adibidez, Valentziako gertaeran eguraldi ereduak ikusi zituzten edo euri kopuruak. Eta bukatzeko, eta igual modu positiboagoan hemendik joateko, planteatuko dizuet galdera hau, nola prestatu eta etorkizunerako nola hobeto molda gaitezkeen. Eta, klima aldaketaren kontra zerbait egiteko beti hitz egiten da mitigazioaz alde batetik eta beste aldetik egokitzapenaz. Mitigazioa da, emisioak, gure emisioak saiesten eta murrizten saiatzea. Segurazki entzun duzue trantsizio energetikoari buruz, hau da trantsizio energetikoaren ondorio edo importantena, eta egokitzapena da beste gauza bat, da gure bizitzeko modua aldatzen saiatzea, gure ingurunea eta azken finean guri eta gure familiak eta gure ekonomiak babesteko. Zergatik, ikusten zuen moduan, une honetan klima aldaketa zenbat eta gehiago murriztu, orduan eta errazago izango da aldaketetara egokitzea.
Oso importantea da zientzialariei aditzea, hemen dituzu bi zientzialari ospetsuak, gure munduan, ez dira, zientziaz aparte, ez dira oso ospetsuak, oso famatuak, baina importantea da komunikabideak hor fokoa jartzea. Eta egokitzapena martxan jarri da, baina behar duguna da beste lekuetara eramatea, eta modu asko daude egokitzapen estrategiak, egokitzapen politikak eta egokitzapen ekintzak martxan jartzea. Eta uste dut, hau da kontatu nahi dudan guztia, eskerrik asko arretagatik, eta galdera batzuk baldin badituzu. Mila esker, orain zuen txanda da. Galderaren bat, iradokizunen bat, bai. Egoten bazire, hainbertze dato Valentzian pasatu zela hainbertze ura, zen prebenitu? Zenbat ura bota zuen? Bazenik izuten botar zula ostin euritia Valentzian, zen prebenitu? Zer egin behar da, Valentziako gertaeraren ondorioak murrizteko, hau izanen da gutxi gora bera galdera. Lan egin behar dugu asko halako sistema goiztiarrak hobetzeko. Sistema goiztiarra zer da? Hor non euri asko espero duen tokitan, gertaera honetan arazoa zen, ez zegoen denbora asko alarma bat jartzeko eta abisatzeko azken finean. Zuk denbora gutxi baldin baduzu abisatzeko, entrenatu baldin baduzu halako sistema beti izango litzateken importantena, baina kasu horretan hori zen segurazki akats handiena, ezta? Fenomenoa oso subitoa zen eta ez zen denborarik besteko jendea beste leku batera eramateko, eta azken finean halako muturreko gertaeretan oso zaila da, nahiz eta telebistan gauza asko entzun eta ikusi, baina muturreko fenomenoa apartekoa zen eta ez zen erraza prebenitzeko edo iragarpen finko edo zehatz bat egiteko. Bai, nik uste dut hemen gerta liteke. Kaixo. Bai, igual, errepikatu. Uste duzu Valentzian gertatu dena hemen gerta litekela? Hemen gerta liteke, bai, nik uste dut hori. Ez dakigu noiz, ez dakitu Nafarroa mailan non, baina, esan dudan moduan, beroketa global honekin,
energia askoz gehiago dago atmosferan, eta atmosferaren pieza guztiak ados jartzen baldin badira, posiblea da, adibidez, ur-lurrun asko honaino ekartzea, eta euri botatzeko mekanismoa efiziente baldin bada, halako euri kantitateak erortzea edo jasotzea leku berean edo arro batean posiblea da. Eta eszenatoki honekin hasi behar dugu lan egiten. Aireportuan badago eguraldi bulego txiki bat, eta hor beti jendea dago, egunero, ordu guztietan, eta, printzipioz, datuak hartzen ari dira, estazio meteorologiko, Noaingo aireportuan dagoen estazio meteorologikoan hartutako datuak, denbora errealean. Hau oso importantea da navigazioarako datu hauek hartzea, baina Nafarroa mailan estazio meteorologiko gehienak automatikoak dira, eta printzipioz bakarrik transmititzen dituzte hartutako datuak, eta mantendu behar dira estazio horiek. Hau oso importantea da, eta horretarako langile batzuk daude, baina orokorrean gutxi dira. Nafarroa mailan, gainera, foru erkidegoaren tamaina kontuan hartuta, bakarrik, 5, 6, 7 pertsona daude horretarako, eta interesgarria izango litzateke jende gehiago hartzea, beraz, honetan interesa baduzue, badakizue non gauden eta zer egiten dugun. Mila esker, orain bai.